Kutxa Fundazioak sustatzen duen ekimen honek alde batetik hori ematen dizu saretze hori, jende asko ezagutzeko ahalmena, ate asko irikitzen dituena, ikusgabeitasun bat ematen dizu, eta gainera nik uste eta oso polita da hau ere balorean jartzea indar ematen dizu, ez? Etortzen zaizu nobait, eta esate dizu, ze polita egiten duzuna, baina ze polita gainera benetan, eta duen esatezu, eskerrik asko. Nire hilbidea hezkuntza artistikoetan oinarriturik dago, eta azken urte honetan ikerkuntza munduan nabil. Gure proiektuak naturaren doinuak, aniztasuna, inklusioa, hezkuntzako balore batzuk sustatzen ditu, ez? Uste dugulako ekarpen bat egiten diola honek Gipuzkoari, eta baten egunerokoa hobetu badu, guretzako ja nahikoa delako. Lehenengo fasean mediazio eta bitartekaritza prozesu bat da, urtero gai konkretu bat lantzen da, aurten autismoa izan da, gero bigarren fasean eszenara ematen da oholtza gainera, eta hori nola? Jaialdi baten bidez. Jaialdiak modu jasangabe batean. Musika, literatura, kultura oroa biltzen zuen, emanaldi xume bat basoan, eta urtez urte garatzen junta eta guk beti sentitu dugu arteak gizartean balio bat dutela. Nik uste oso garrantzitsua dela balorean jartzea denok ez ditugula aukera berak, eta niri gustatuko litzaiake hurrengo generazioak guk izan edo eduki ditugun pribilegio horiek bestei ere eskaini ahal izatea, ez?